memoriaren plaza erakusketa izango da. Trianguloan egongo da martxoaren 9-tik 15-era, eta bertan testigantza ezberdinak ikusteko, entzuteko aukera izango da. Tolosako udalak izan du Tolosan iraganean gertatutakoaren gertaeren irakurketa eta azterketa bat egitearen beharra, eta horregatik Arantzadi Zientzia Elkartearekin badu hitzarmen bat. Hasiera batean nintzen orain 3 legealdi Jokin Bildarratz alkate zala 1989-tik 1995 arte, Gerra Zibila eta frankismoaren lehen parte horren memoria hori. Bigarrenik, urrungo legealdian Ibai Iriarte alkate zala 1995-tik 1975 bitarteko memoria historikoa, eta aurrerantzean ere beste lan bat egiteko prest gaude, ez? Memoria Institutua sortu zenetik bere helburu nagusia da memoria jaso eta transmititzea, eta helburu horrekin berarekin egin duguna izan da herrietara eta kalera atera helburu hori betetzeko. Bereziki eskertu nahi dut ere, Triangulo plazan erakusketa hau jartzeko eman zaigun aukera. Benetan sinisten dugulako horrek ahalbidetzen duela ahalik eta parte hartze gehiena izatea. Batetik izango deu, orain arte jaso ditugun testigantzen erakusketa, hau da, bai biktima desberdinen testigantzak egongo dira, baina baita orain arte herritarrek eman duten testigantzak bertan ikusi ahal izango dira. Memoria ez delako bakarrik biktimen memoria, baizik eta guztion memoria jaso behar delako. Hori guztia beraz erakusgai egongo da, baina baita ere egongo da beste esparru bat, beste espazio bat, nahi duen guztiak bere testigantza eman dezan. 3 ekitaldi edo antolatu direla aste horretan, lehenengo hilean 9-an arratsaldeko 6-etan izango da irekiera ekitaldia, eta bertan bereziki izango dena da azalpen bat zer erakusten den eta zer helburu dituen zera honek, erakusketa honek, eta espero dugu bertan izatea herriko talde desberdinen ordezkariak eta noski udaletxe honetan ordezkatua dauden talde politiko guztiak. Eta ondoren hilean 10-ean, hurrengo egunean, memoriaren transmisioa belaunaldi berriei izenburuarekin hitzaldia antolatu da. Batetik esplikatuko da eskoletan orain arte egin den lana, biktimen testigantzen bidez egin den lanketa 16-18 urte bitarteko gazteek ezagutu dezaten gure iragana, eta ezagutuz batera gogoeta kritikoa egin dezaten eta ikasi dezagun gertatu danaz. Horretaz, esperientzia horren berri emateko ez da bakarrik gure azalpena izango, baizik eta baita hemen Tolosan bertan izandako esperientzia baten berri izango dugu. Hain justu Irukide ikastetxean hainbat urteetan zehar eginda esperientzia hau, eta beraz bere zuzendaria Gartxot Agirre izango dugu mai horretan, eta horretaz aparte hor ikusten duzuen bezala, esperientzia honetan parte hartzen ari diren 3 biktimen presentzia eta parte hartzea ere izango dugu. Pili Zabala, Iñaki García Arrizabalaga eta Andoitz Kortarena. Alkate hoien eta alkatearen arteko solasaldi bat, Tolosako memoria izenburupean. Ikusten genuen ere garrantzitsua dela, batez ere transizioak geroztik Tolosan gertatu diren gertaera traumatiko guztien bizipena nola bizi izan zuten garai hartan bakoitzaren garaian.